Aloja lagunak. Gaurkoan ez gara urrunegi joango eta euskal talde baten inguruan arituko gara. Ospetsuak egin ziren guretzat ilargia lapurtu nahi zutelako gauero. Seguruenik badakizuen noren inguruan ari naizen, ezta? Bai hori ze. Kentzazpi dugu. Taldea Jon Mikel Arronategi eta Eñaut Elorrietaren ezku jaio zen 1986. Urtean. Hala ere, 2000. Urtera arte ez ziren lanean serio hasi. Euren lehenengo diska 2001. Maiatzean argitaratu zuten, Ato Dabiak izena hartu zuena. Izugarrizko arrakasta izan zuen lehenengo lan honek, 20.000 kopia baino gehiago saldu eta izugarrizko arrakasta izan zuen taldeak ere. Bertan, aurkitu genituen, gaur egun Kentzazpi taldearen bereizgarri bihurtu diren bi kanta, Ilargia eta Haizea. Pare bat urte geroago, ezustean harrapatu gintuzten haien ildo musikaletik at zegoen diska batekin. 2005. Diska akustiko bat argitaratu zuten, Gelditu denbora. Izugarrizko arrakasta izan zuen, eta Euskal Herritik kanpora mugitzeko aukera eskaini zien. Azpimarratzekoa da Katalunian emandako kontzertua. Kataluniako eta Euskal Herriko selekzioak elkarren aurka jokatu zuten partidua. 2007. Kentzazpik euren 4. Diskoa argitaratu zuten. Argiak. Kasu honetan, oso ikutu elektrikoa eta askoz energikoagoa eman zioten. Lan hau, Rafa Sardina ekoizlearekin batera grabatu zuten Donostia eta Kalifornia bitartean. Euren azkenengo lana 2009. Ikusi zuen argia. Urte horretako urtarrilean, Victoria Eugenia antzokian eman zuten kontzertua CD-an eta DVD-an saldu zuten. Kontzertu horretan, aurreko disketako abesti eraberrituak eskaini zituzten, eta horretaz gain, DVD-an kontzertuko zuzeneko irudiak eta elkarrizketak sartu zituzten. Argiak piztuta topatzen ditut, kalera irteten aizen orduan, iuntzean norpisten ote ditu argi horiek eskituan. Beno gazteak, gaurkoz amaitutzat emango dugu zaioa. Espero dut Kentzazpi taldearen ibilbide txikiaz gozatu izana. Ondo izan eta laster arte. Aio!